Arluxet iztegi entziklopedikoak onera definitzen du gaurko itza. Arrespil, izena neologismoa. Neolito haroko hileta oroigarria lurrean gune biribil bat mugatzen duten iruinarriz osatua. Uzeinen sinonimoen iztegian begiratuta, ondorengo sinonimoak topatuko ditugu arrespil itzaren zat. Mairu baratze eta kromletx hainbat iztegitan begiratu dugu beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko. Xavier Mendiguren elizegiren errautzen distira nobelatik pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Afari apala baina borondate honekoa eta hiruburuan bizi nintzen ez geroztik herrira itzultzeko izaten nuen aitzakia bakarrenetakoa. Maikideetan berriz denetarik, Urte batean gozogilarekin egokitu eta joan den mendeko konfiteroen langintza saldu zidan. Urrena, herriko etnografoarekin, eta bertako arrespil eta trikuarrietan egiten ari ziren induzketen berri eman zidan.